Kaixo eta ongi etorri, aurtengo Zurriolako butakako azken saiora. Donostiako zinemaldia amaitzera doa. Hemendik gutxira ezagutuko ditugu irabazle guztiak, baina guk gaurko saioan ere zinemaz arituko gara. Gonbidatu bezala Katxi Potxelu izanen dugu, ekoizlea bera. Beste ahots batzu ere izanen ditugu, eta ohiko atalek ere izanen dute tartea, iragarki bat eta asteragoa. Geroz eta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenerako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea da. Euskera nire ama eta aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Ahalegin naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskera sartu da nire egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badakit Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskaldunak bizi garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Aurretik esan dizuegun bezala, gonbidatua izanen genuela iragarri dizuegu, eta hemen daukagu, Katxi Potxelu, ongi etorri, zer modu zinemaldian? Mi esker, oso gustora, oso gustora. Gustora, zurrunbilo honetan gaurian ekatua agian. Bai, pentsatzen dut ageri dela, nire aurpegian akitua naiz bai. Ez, astearen bukaera da eta izan dugu pixka bat denetatik, edo zain ordutan, beraz pixka bat intentsua izan da urten. Zer moduz, lehenengo urtea ez da, ekoizle bezala hemen Donostiako zinemaldian? Bai, orain arte ikusle bezala egin izan dut, eta urten lehen urtea ekoizle bezala, eta ongi, ongi hasi gira, behikitan hasiak gira, eta jadanik bi film baginituen hemen programatuak, beraz, biziki ongi pasada. Hasiera ona egin duzu orduan. Bai, hori da, hasiera ona, eta ikastean itzordu guziak eta ikusi ditugu nola pasatzen ziren, eta ikasten pixka bat nola gestatu jengo urteetarako, eta aste interesgarria izan da. Gaztibeltza ekoiztetxea, esaiguzu, zeintzu zaudete bertan? Bost gira proiektuan, bada Josu Martinez, bai. Dokumentalgilea eta unibertsitateko ikusentzunezko saileko erakaslea. Simun eta Manes Fus, bi anaiak, antzerki mundutik aldu direnak eta zineman lehen pausoak egin zituztenak jaz. Einaut Kastainerekin egin zituzten, eta hori da laugarren kidea, eta ni bosgarrena. Zuk aipatu duzu, aurten lehenengo aldiz eta bi film ekarri dituzuela. Bai. Zer moduzko harrera izan dute? Oso ona, bai. Gainera bietarik bat, jainkoak ez dit barkatzen deitzen den dokumentala, Josu Martinezena. Hemen izan genuen. Euskal zinemaren galan zen, eta pentsatzen dut esplikatu dizuela, eta biziki ongi, hola hastea guretzat polita izan da. Aipatu duzu Euskal zinearen galan egon zela, jainkoak ez dit barkatzen, zu ere bertan izan zinen? Bai. Zer moduz? Ongi, polita zen, egingarria zen ikustean nola pasatzen diren, nolako gaualdiak, eta azkenean proiekzio bat izan da, baina polita zen ikustea olako Victoria Eugenia bezalako gela polit bat, bete-betea eta zehajera ukanduan, biziki gaualdi polita izan da. Karri duzuen beste bat, gure oroitzapenak, baina hor, elkarlanean aritu zarete? Bai. Nola izan da, elkarlan hori? Bietan, elkarlanean aritu gira, koproduktore gisa aritu gira bietan, ez gira gu izan produktore nagusiak, guk parte hartu dugu elkartu gira proiektuan. Eta gure oroitzapenetan, beste lan mota bat izan da, bazirelako 12 zuzendari, hor parte hartu dutenak, eta hori eramandu adabaki ekoiztetxeak, eta ongi pasada, elkarlana egin dugu, lana banatu, eta haiek dute egin kudea eta horoko baina guk izan dugu gure parte hartzea hor batez ere bi film laburrekin iparraldean egin direnak, eta hasiera polita hori izan justu enpresa sortzen ari ginelarik, gure ekoiztetxea sortzen ari ginelarik, eta hori hasi gira. Aipatu duzu bietan elkarlana, orduan agian hau izan daiteke bide berri bat? Bai. Lanean aritzeko? Bai. Bakarrik baino? Gure helburua da filmak egitea, noski. Iparraldean zinema garatzea, baina iparraldea zaratago egitea euskal zinema, euskal hijikoa. Bai ekoiztetxe gisa, bai banatzaile gira ere, beraz banatzaile gisa ere, eta nahi dugu erabili orain arte oztopo gisa ikusten dugun muga hori, eta hala da egunerokoan. Nahi dugu erabili hori,
gure proiektuak garatzeko. Egan nahi du, hegoaldekoekin lan eginez, hegoaldeko ekoiztetxe batek bilatzea hegoaldeko eta Espainiak estatuko finantzamendu eta diru laguntzak, eta guk beste aldean gauza bera egiteko asmoa dugu, eta hori da gure asmoa, elkarlan hori egitea eta erabiltzea bi aldetako indahak. Irtenbidea emateko era oso, hola? Bai, eta indahak batuz proiektu ederragoak egitenako ditugu, beraz, gu bide horretatik segituko dugu, eta ikusiko dugu, hasiera da, baina kanpoko ekoizleekin ere, eta hemen jadanik zinemaldia bezalako hitzorduak importanteak dira egiteko hitzorduak, ezagutzeko beste ekoiztetxe batzu, gehi nazioarteko telebista, banatzaile, eta bar. Beraz, ez zatuzte bakarrik disfrutatzera, lanera zatuzte? Bai, hori da. Ondorengoa lotzeko intentzioekin? Hori da, ekoizleen lana hori da. Nik zortea dut pelikula batzu ikusi ahal izan ditut aste hasieran eta orain aste bukaerara buruz. Baina aste erdian badira industria deitzen duten sail hortako agenda guztia hor gertatzen da. Main inguruak, topaketak, hitzorduak batarekin bestearekin eta... Garrantzitsuak oso ekoizleentzat. Bai, jendeak hor egiten dira ezagutzak, bai proiektuenak, bai beste ekoizleenak eta hor hasten alda dena. Lehengo gunean, gure oroitzapenak filmean parte hartutako zinemagile guztiak ez bazeuden, ia gehienak bildu ziren? Bai, ia gehienak. Bertan egon zinen zure bai? Bai, hor nintzen, bai. Horren irudi batzuk baditugu, ikusen edituzu, Aurrera. Gure oroitzapenak film kolektiboa denez, 12 begirada ditu edo plazaratzen ditu, 12 begirada ezberdin, Joseba Sarnaindien literatura oinarri hartuta. Eta hori niretzat nahiko aberasgarria izan daiteke, idazle baten literatura puntutzat hartuz, 12 begirada ezberdin edukitzea oso polita izan daitekela uste dut, eta esperientzia bezala pixkat agian zaila da, ze 12 labur dira eta sartuta atera egin behar duzu hor filma ikusterakoan, baina aldi berean aberasgarria. Oroitzapenak film kolektiboaren parte izan naiz, eta aukera paregabea izan da, zen nerabe garaitik irakurri izan dute Joseba Sarnaindiren literatura, eta orduan aukera eukitzea bere literatura niretzako zinematografikoa dela eta baita ere anitza, eta hortik zerbait labur batean zerbait adieraztean nire ikuspegitik kristona aukera izan da. Lotsa da, baina egia jateko sari hon handia ezagutzen nuen famaz, baina ez nuen sekulan irakurri. Orduan nituen 2 egun albezain liburu irakurtzeko, 3 irakurri nituen, segidan. Eta izan zen deskubripen eder bat, hainitz maitatu nuen, eta heldu nintzen bilkurarat idei handana batzukin, eta erabaki ginuen bai lana elgar egitea. Ni sartu naiz Euskal Egirat badela guti, badela 3 urte, eta izan zen lehen proiektua Iparraldean zinema egiteko, Orduan ilusio hainitz banuen parte hartzea filma hontan, eta espero dut beste proiektu holakoak izanen direla,
Eta bai egizki uste dut ari dela bultzatzen iparraldean zinema interesgarri bat gaur egun, eta bai beste proiektu batzu baldin badira, gustura segituko nuke. Oroitzapenak filma, esan dugu, 12 zinemagile, eta hoien artean, zuekin lanean ari den Josu Martinezek laburmetraia dokare, Ama. Bai. Zer moduz? Zer moduz, zer pelikula. Gaztibeltzarena ere dalako hori, bai? Gaztibeltzak parte hartu du. Horko filmaketak antolatzen, eta bai hori, eta bai Itziar Lemansek egin duena ere, bainera deitzen dena, eta hortan aritu gira antolaketaren egiten. Eta Amarekin kontent, Kimuak katalogoan hautatua izan baita urtean, eta beraz ukanen dolako ibilbide bat hemendik kanpo ere, egiten dutenerako festivaletan eta izaiteko lana, eta behi hona zen. Horrek sorteko dizuen lanaz gain, beste proiektuetan eta bazabiltzatek, ati? Baduzue eskuartean beste ezer? Orain hasten gira proiektu behiekin, hor hasi ginen koproduktore gisa bidean ziren proiektu hauetan, baina orain hasiko ditugu batzu zerotik. Idazketa fasean dira 2 proiektu, 3. Bai, hori da, Josu Martinezekin segitzeko, berak baditu 2 proiektu bidean direnak edo sugainan direnak, ejanen nuke, film labur bat. Horrek hori epe motzean hasiko girenak garatzen, eta gero film luze bat, hori luzeago izanen da, eta berda gidoia landu eta proiektua aintzinatu. Ez dizut oraindik emaiten gaia ez girelako oraindik hasi komunikatzen, eta lantzen ari dela Euskal Herriarekin lotura duena eta Euskal Herriaren historiarekin. Eta beste proiektu bat da Simon Fuchs idazten ari den film luze bat izanen da. Eta berak idatziko du gidoia eta zuzenduko du Einaut Kastainerekin. Egin zuten bezala non filmarekin, nahi dute segitu proiektu hori, bideo hori, eta egin film bat elgarrekin. Eta hori ere Simon ari da lantzen, ari da orain gidoiaren idazten, ideia garatzen eta gidoiaren idazten. Iparraldean zinemak aurrera pausua handia izan dezakela iruditzen zaizu Gaztibeltzari esker? Ez nuke hartuko importantzia guztia eta hainbeste kargarik hartuko, baina gure helburua da zinemaren garatzea, jadanik hasia zen iparraldean, baina segitza bide horretatik eta emaitea nahi dugu eman gero eta toki gehiago horretarako. Alde batetik erakundeak mobilizatu Euskal Zinemaren aldeko politika baten garatzeko. Sartu jadanik existitzen diren deialdietan eta hortik saiatu ukaiten diru laguntzak, baina garatzen ere Euskal Zinemaren aldeko politika bat eta zinemaren zat orokorki ere lujaldean. Ez da oraindik ez da deus prestatu horretarako, beraz hortan ari gira, pixka bat, nahi ginuke hori pixka bat bultzatu. Gero ekoizpen aldetik pentsatzen dugu badela egitekoa, ekoizle bat gira izan daitezke gehiago, baina zen hastea, beste batzure jadanik hasiak dira, eta bide hori hastea eta erakustea posible dela. Eta gero banatzaile gisa ere, hasiak gira orain lantzen iparraldeko zinemekin, elkarlan bat egin nahi dugu eta erakutsi badela posibilitateak gelak betetzeko, badakite jadanik, baina Euskal Zinemarekin eta nahi dugu ohitura bat sortu publikoaren gan, ikusteko euskarazko filmak, euskal filmak, euskal herrikoak izan daitezkenak, baina guk nahi dugu eman albezain bat importantzia euskarari. Baduela, publikoari nahi dugu erakutsi badirela eta sortu frekuentzia bat zinemageletan. Ez izaita bakarrik film bat edo 2 urtean, baina izaita erregularki filmak
beste herrialdetakoak izan daitezken bezala. Ohitura hori sortzeko, ez da? Bai, ohitura hori, eta zinema geletan ere sortu behar da ohitura hori. Beraz, hortan ari gira, eta gero iparraldekoa lantzeaz gain, guk nahi genuke joan ere Frantziara, eta hor ezagutarazi euskal zinema. Ez baita bat ere ezaguna, ezagutzen dituzte beste herrialdeetako filmak. Baina ez euskal zinema. Euskal zinema bat ere, eta hor izanen da ere beste erronka bat. Erronka hori izan behar nizun, erronka potoloa da. Bai, baina hori da gure helburua. Ea lortzen dugun orduen helburu hori. Gero, azaroan, zinegin jaialdia hasiko da. Bai. Azparneko gela orain obretan dago, itxia. Baina, bueno, ez barkatu, bai, Azparnekoa, eta Urruñan eta Donapaleun eta ezanen da, zu bertan zaude, hor parte hartzen zinegin jaialdi horretan? Bai, ni euskal zinemaren mundura ikusle gisa jadanik ezagutzen nuen, gero bildu nintzen zineginetik, eta hortan segitzen dut, mementuan segitzen dut, ikusiko gazteak sartzen dira eta uzten da lekua eta baina segitzen dut antolaketa hortan. Orain arte Azparnen eginda, eguneko egunean, baina nejan duzun bezala zinema etxi berri da, obrak eginen dituzte, berrituko dute gela, ekipamendua eta beraz behar izan dugu berriz pentsatu aurten urte berezia izanen da, nola egin. Beraz izanen da parte bat Azparnen, zinema gelatik kanpo, beraz ez dira baldintzak izanen, baina antolatzen dugu albezain ongi, ala ere izaiteko festa bat eta albezain ongi ikusteko film horiek. Eta gero pentsatu dugu joaitea Azparnetik kanpo, publiko berri batzuen gana, ez dutena baita ezpada ezagutzen gure zinema eta gure festibala. Eta joanen gira Urruñara eta Donapaleura. Baina Azparnek jarraitzen du hor. Azparnen bai, izanen dira... Ez eta beste baldintza batzuetan esan, Hori da. Baina segituko dute ere beste ekitaldi batzuk, proiekzioetaz gain egiten ditugun ekitaldiak, eta segitzen dugu ala ere Azparne hor da beti bihotzean. Jarraituko du, hori da. Kati, mila esker, ordu gutxi geratzen zaizkio Donostiko zinemaldi honi, baina gozatu itzazu, alba da bintzat. Mil esker, berdin. Bai, hori eginen dugu, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri. Eta zuei, utziko dizuegu, zinegin jaialdiko irudi batzuekin utziko zaituztegu, Kanaldudeko lagunek prestatu digute bideoa, eta hementxe duzue. A story. Non Wexler, greatly gifted, deeply troubled. He's no longer with us. Yes, he did a lot of your work for you, which is a lot of what I think great writing does half the work for the actor. You know, it's when the writing is not so good that you have to really push up your sleeves and get to work, you know, but great writing does half the work for you. Zinegin festivala sortu ginuen Azparnen 2012an. Garaian lagun batzuekin Donostian ikasten ginuen, eta han ezagutu ginituen Aupa Etxebeste, 81 egunean filmak. Eta ohartu ginen beraz iparraldean jendeek film hauek ez zituztela ezagutzen, sinpleki. Eta erabaki ginuen Tiatiola gaztetxearekin Azparnen, Eiartzea kulturetxearen laguntza eta Ariz Barne zinemarekin Azparnen. Zinema festival tipi baten muntatzea. Well, the first time I got a phone call that they asked me to do it, I hadn't seen the image of her in the video game, but then I saw it and I thought, are you out of your mind? Absolutely not. And I'm offended, and she's offensive. No, and I thought it was absurd. Eta aurten urte berezia izanen da, zinema obretan baita Azparnen. Eta beraz, atseman behar ginen beste aterabide bat. Beraz, lehen aldiz eginen da pixka bat Azparnetik bai Donapaleeko zineman, bai Urruñakoan. Eta hala ere Azparnen atxiki dugu toki berri hau estreinatzeko ere nunbait. Berria trinketa berritua izan baita. Beraz, bi egun Azparnen eta besteak Donapale eta Urruñan.
Club lehiaketari doakionez, deialdi bat beraz luzatu nahi dizuegu. Urriaren bukaera arte, posible duzue, bai egualdean, bai iparraldean, filma labur baten egiteko. Biziki laburra, 5 minutu gehienez. Aurtengo gaia Jo gaia da, Jo, beraz, zuek interpretatu nahi duzen bezala. Aski idekia uzten dugu urtero gaia. Because getting old on screen is not for the faint of heart. Because people are unkind, right? And they'll go, she's a lot older in person. So it's not easy to do. And he embraced it completely, and he does The Verdict, which I think is easily one of the best film performances of all time. I feel like the people that identify with me are the people I would care about actually know what's real and what's not. It bothers me more that we live in a world that focuses on certain types of things in a certain way. I would be happy if somebody wrote an article about my sexuality or my fascination with different things they consider dark and really analyzed it properly and really expressed it in an intelligent way, then I'd think it's great. Going into maybe silent films, that might work out. Maybe that's the move. Maybe I switch it up, start to go for silent film. Zinemaldi honetan gomendio asko jaso ditugu, eta gomendio horietako bat Lady of filma izan da. Zinemira sailean estreinatu dute, eta lan horretako ekoizlearekin eta zuzendariarekin egoteko aukera izan dugu. Hurrengo bideoan ikusiko duzue. Vuestra belleza fue la causa de tal efecto. Vuestra belleza que me acosa en sueño y me empuja a la muerte del mundo para poder vivir una hora en vuestro delicado pecho. Si eso fuera cierto, te digo, asesino, que estas uñas rasgarían la belleza de mis mejillas. Urte bat, baina zerbait gutxiago, ongian pentsatzen zein proiektu altza genezakeen, hori, modu txiki batean, jende gutxirekin, diru pixkatekin, da, proiektu oso manejablea zongo nuk, ezta? Eta, eta bizek zeukan horri ideia bat Shakespearen inguruan, Shakespeare, Ricardo Hirugarrenaren obraren inguruan, da, hor, bueltak ematen asuntoari, kokatzen asuntoa Madrilen, nola lehenengo filmea egin nuen Irun da Donostin artean, eta neudokat lagun bat, Marta Fuenar, aktresa, eta berak egin duela denbora bat obra hori antzerkian, eta esan genuen, nola euki dezakegun Marta ekipoan, berak landu duelako paper hori asko, ez da paper berbera, baina lan hori aurreratuta genunkala, eta esan genuen, Martak esaten du baietz, filmea egin ditzakegu, eta Martaren eta Davizen inguruan egon gara hor jendia fitxatzen, da nolabait nahi genuen proiektu bat montatu egun gutxitan rodatzeko, jende gutxirekin, da manejable ezatea, esan dudan bezala leheno. El trabajo de Marta Fuenar es más de media peli en el sentido de que el formato de trabajo que establecimos para la película se basaba en darles libertad absoluta a la hora de improvisar. Nosotros, más que un guión, teníamos una guía y les marcábamos una especie de metas volantes por las que nos interesaba que dramáticamente transcurrieran durante la escena. Pero por lo demás, mientras pasaran por ahí, por los demás le dejábamos trabajar con total libertad de improvisar. Y lo que hacíamos nosotros era documentar un poco esa ficción que estábamos construyendo. Estrenar en el Cinema al Día para mí y para todo el equipo, por un lado es súper ilusionante porque todo el equipo es muy joven y que un trabajo tuyo se vaya a ver en un festival tan importante como este, pues es un subidón. Y de hecho en el equipo hay gente que acaba de salir de la escuela todavía y que cuando le das esa noticia, pues ver la ilusión con la que lo reciben, pues la verdad es que te llena. Se enfade. Permitidme, divina perfección de mujer, que de estos supuestos crímenes
explique yo las circunstancias que me absuelven. Permite infecta deformidad de hombre, que de estos males comprobados... Urrengo hilabetean daukagu 2 pase Madrileko festival txiki batean. Oin gaude elkarri, izketan zenbait distribuidorekin, eta noski baietz zenbait festivalekin, da, etorkizuna ez daki, konkretatzeke dago. Zenbait distribuidorekin aber nola da zen gauzak, eta zenbait festivalekin, da, ikusiko gu, baina, gure ideia da, noski zinemaldia abia puntu potente izana, ahalik eta leku gehienetan proiektatzea filmea, eta, Euskal Herrira ailegatzea bebai geure intentzio da, hori noski. Las reglas de caridad que devuelven bien por mal y bendición por maldición. Villano, tú no conoces ley de Dios ni del hombre. No hay bestia tan feroz que no sienta algo de piedad. Egunotan, lankide izan dugu Urtzi Urkizu. Saio honetako gidoiak idazteaz gain, izarren azpian atalarekin, zur eta lur utzi gaitu. Gaurkoan ere zerbait prestatu du. Ikus dezagun zer duen gaurko. Izar azpian mundua dago, izarapean zerua. Kaixo, iritsi gehala bai amaierara. Eta egunotan zinemaldian Zurrilako butakan, izan dugu lankide bat Baxen Nafarrokoa, izena duena Joana Dualde Etxart. Ez dakitzen muzibilidan, baina uste dut erronka bat jarri nahi digula, eta ze esaten digun ba. Donostiako zinemaldian zaude. 2018ko Euskal Herriko film guztian izenburuekin, bertso bat osa ezazu, nahi duzu neurri eta doinuan. Beste egun batez, bizirik gaude, jainkoak barka ezina, bask selfie batek ez du lortuko aldatzea azalfina. 882 metroz goiti, hortxe dagoela oreina, ta dantzan da ala jaina, biardok 13 zaina, dilistaren esne gaina. Oliar surlari, margolariak, Lady Ofek duen mina, gure oroitzapenetan beltzak, errementari bagina. Gure oroitzapenetan beltzak, errementari bagina. Gore Euskal Zinema, aurrera! Esan dizugu zinemaldiaren ostean, zinemak jarraipena baduela. Egunotan, Euskal Herriko aretoetan Oreina filma dago ikusgai. Guk gonbitea luzatu nahi dizuegu. Eta horretarako, trailerraren irudiak ekarriko dizkizuegu. Noiz izan duzenun, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorri nintzenean. Saharatik etorri ginen, 6 urte edo nipunean. Zu ekarri zu. Te lo daré por la noche. Kartzelak ez dizu zoik ikasketasunak entzen. Orduan zer? Nogia par nuen. Hemendik alde egin behar zuela esan zioten.
ez dirudi anaiak zaretenik. Kontu zibil horrekin. Salaketa bat jaso dugu. Gazte bat ikusi omen du inguruan arrantzan. Ezin da, existitzen ez dena erramatu. Oye, esto no es una biblioteca, ¿eh? Si quieres leer ya sabes. ¡Que te tomar por culo! Aurtengo zinemaldia bestalde, euskal dantzentzat berezia izan da. Dantzen bitartez kontatutako istorio bat, sail ofizialera iritsi da. Abenduaren 21 estreinatuko dute, eta ikusi ez duzuenontzat, hona hemen irudi batzuk. Eta hauxe izan da dena gure aldetik. Orain, eskerrak ematea besterik ez zaigu geratzen. Eskerrak elkarlanean arituaren 6 hedabideei. Berria, Kanal Dude, Amaika, Gaztezulo, Irutxuloko Hitza eta Zinea.eus. Eskerrak ere, bertaratu zareten, gonbidatu eta kritikari guztiei. Eta nola ez, eskerrak zuei, ikusentzulei. Oso gertu sentitu zaituztegu. Jarraitu zinemaz gozatzen eta hurrengora arte.